Kaixo egunon, Tafallako jaietan gaude. Jose Luis naiz, bera Mari Carmen, zer moduz Mari Carmen? Primeran, jaietako azken txampan sartua gaude eta ikusiko dugu zelan dabilen animoa. Adi! Atxo, juerga handia egin zuten eta gaur, espidifen erabili behar izan dute. Bueno, bueno. Bada espada, ardo botila utxik. Bo, nire esan diate, oso txiste ona kontatzen dituzula. Ez dian meritu nireak bakarrik, eh? Baina bena, bai, bat bai. Ba, eh? Zer da? Un andaluz. Naino, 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 naino. Naino, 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 naino. Bega urko, tarri! Konprobatu dut. Tokia gine baduzu, taberna, txotna dauden tokian, atera mikrofono bat eta automatiko... Ja. Soriakoa naiz, ez dut ule. Horrekin, gardatxo taldeko kiderik indartxuenarekin. Eta, bueno, jer, konta iguzu. Noiz sortu zen gardatxo, zertarako eta ze egiten duzu, Ba, bueno, badira, bi urte kasila gardatxo gaztelkartea eta faian sortu zenetik. Bagenera manden moral ditxo bat, gazteria esertan antolatu gabe, eta ikusi genuen gazte batzuen artean, basegola existitzen zela behar hori, eta behar hori erantzutea oso garrantzitsua zela gazteria antolatzeko eta nahi genituen proiektuak aurrera eramateko. Lehenengo aldia dela, hainbeste kolektibo elkartzen direla jaigunea antolatzeko eta jaierrikoiak aurrera ateratzeko. Ez, aurten aurrek urtean zeuden kolektiboez gain, Oiu Feminista, herriko feministen gazte taldea dabilanean, eta bai plataforma da Afectaus por la Hipoteca. Beraien lanak, beraien lana nahiko ona izan da sukaldearekin, ez? Beraiek antolatu dute historia guztia, eta horrek eman dio plus berezi bat gure jaiei, ez? Pasatu gara de los bokatas prekozinauz, etxeko bokatak egitera eta jendearentzako goizeko arratsaldeko 8etan ona agertzea eta bokata usaina izatea beti ematen dio toke berezi bat gure txotnei. Eta azpimarratzea, pues bizka bat udaletxeak berez ez digu berez traba gehiegiri jartzen, baina bai nabaria dela, oso nabaria dela berein jaien eredua ez dela guk defendatzen dugun berdina eta ikustea nola guretzako jai guztientzako daukagun diru laguntza nola den 40 principalesek egun baterako antolatzen duen kontzerturako ematen zaiena, baino gutxiago, ez? Beraiek egun bat egiten dute kontzertua, guk egiten ditugu 6 egunez, eta guk jasotzen dugun dirua beraiena baino gutxiagoa da. Zezenketarako joaten da jaien presupuestoaren erdia baino gehiago, eta ikustean nola egiten duten kontsumorako jai eredu baten apostu, eta nola guk jendearen parte hartzarekin untapiko pertsona daude jai guztietan barra egiten, estenatokiak montatzen, pangartak prestatzen, segurtasun txandak egiten, eta hori guretzako dela kasi-kasi jai guzti hauen garrantzitsuena, ez? Jendeak jakitea beti bezala, badiruri lelo oso rekurrentea dela, baina benetan jaiak eta borroka uztartzea posible dela, eta guk aurrera egiten dugula. Bueno, zerezko txupitoa eskatu duzue? Demora! Jo, krimika eurujo. Tafaian txupitoa gustuko dituzte, eh? Bai. Oso gustora jartzen da Tafaiako jendea. Ea den lehenengo txupitoa edo dan dituzuen gehiago? Ez el primero y el único. El primero y último. Apa, Fernan! Zer moduz doaz jaiak? Bai, oso ondo! Esente, bene, da lotxio, sekitxo. Bai, bai. Ezeo zer galdetu nahi diozu? Pote asko jarri dituzu aurten, zer? Gutxi lan egin du, uste du. Uste bai, ez bai. Lasai gabi. Bueno, Fer, espero dugu datorren festetan, ba, hemen, pote asko jartxea, eh? Bai, lasio zer kontatzeko, ligatu duzue, aurten? Tafaian, zaila da ligatzea. Zue ligatu du, jaietan, ze ondo. Zorionak, eta bueno, ea aurrera ateratzen den erlatzio hori, bale? Bueno, orain Bilbok botatako erronkari erantzungo diogu eta jota bat ingeleraz abestuko dugu. Abre torre,
Bueno, Tafaiako jaiak amaitzear, geratzen zaigun indar gutxia dena botako dugu, eta erronka botako diogu urrengo herriari. Fermin Valentziaren Zikanta Tafaia bestia abestu beharko dute, baina sexy izan beharko da bestia. Zikanta Tafaia, kanta Euskal Herria. Ara, ara, produzue. Bueno, ba, festak bai, borroka ere bai.